Maiatzaren 6an 11etan Anoetako futbol estadioan Musik 2016 jaialdia izan zen, eta jaialdi horretara eskolako koro batzuek joan ziren. Garazi Zabaleta musikari eta konposatzailea izan da Garazi Zabaleta Gaztetatik. Sogan taldeko apartaidea izan eta aurtengo musika jaialdia konposatu du. Abestiak 8 hizkuntza dauzka eta nagusia ingelesa da. Musikalaza izena du 2016ko jaialdiaren irabazlea. Garazi Zabaletak solfeo eta piano ikasi zuen. Kankomen benetorri gurera, we are in tutto il mondo, sweet and wild, just falling for the ahotsak gora, we all cantare sempre d'inservoir. The city has many colors, can't you see? And behind everybody there is a story. This is the melody to welcome you. Love the music, love the culture, go with the flow. Música tu visita. Visita tu música. Kankomen benetorri gurera, we are in tutto il mondo, sweet and wild, just falling for the ahotsak gora, we all cantare sempre d'inservoir. Kankomen benetorri gurera, we are in tutto il mondo, sweet and wild, just falling for the ahotsak gora, we all cantare sempre d'inservoir. The city has many colors, can't you see? And behind everybody there is a story.